Arratsaldeon Txoriene, arratsaldeon Zigor. Berdin. Martitzena da, eta hemen bi errezetakin gatoz, eta gaurkuan bi errezeta alkatxofakin. Alkatxofak, edo bueno, euskeraz orburuak esaten di, baina nik orburuak ez dut nire bizitzan entzun. Bi eratara ondo da. Bai. Elui arrezartzen mazarete, lehenengo azepzioa orburua dira, baina bigarrena eta batez ere hegoaldean alkatxofak. Beraz, bat erabili, zein beste erabili, Borduan, berdin. gure gozu, nik ingo ditut alkatxofak, eta gerozuk orburuak. Ondo? Vale, bai. Alesek esan di nire arrezeta aldatu aldala, baina, Gero asalduko dut nola ina. Bai, entzun dut zehose. Beraz, nik ingo ditut alkatxofak gazta saltxakin. Horretarako alkatxofak kontserban ditugu, eta irinetik pasa eta gero arrautzetik, eta frijitxo ingo ditugu. Bitartean, kasola baten, gazta birrindu, nik kasu honetan aukeratu dut erronkariko gazta, zen Nafarroko errezetia ingo, eta esnegaiakin urtu eta orain saltxa ingo, hori gorde, eta gero bukatzeko jarriko usartakin baten olixua, berakatza gorritxu, urdaiazpiko apurtxo bat, eta hori jarriko zau gainean. Beraz izango da, gazta krema, orburuak frikituta gainetik, gero urdaiazpikoa eta berakatza, eta gero aukeran jarriko ditugu olako alkatxofa txip batzuk. Nik honek, erosita ekarri ditut, holan erosi ditut, baina aukeran be, alkatxofa aurkitzen bozue freskua, ontsa hasiko dela denboraldi Bai, urrixan hasiko da, zike. Doia, urritik apirilera. Guk ekartzen dut zuegu, kontserban itxeko errezeta pare bat, baina aukeran be, freskuakin inleike. Bai. Orduan, freskuakin, hau, garbitzu inbida, behin ekarriko alkatxofa freskua eta garbitzuko eta zuritzuko ingo laban, xaflatan moztu, gero olixua gatza eta laban. Baina, momentuz... Eta horrela azten da gure alkatxofen dieta. Yes. Hobetuta, noski. Hombre. Guk hobetu iten dugu. Txorinen dana hobetu da. Famatu hor da, hor buruen alkatxofan dieta, baina hori gaina aspergarri zein bar da, lako dieta bat ez, denbora guztia hor bardinak eta... Bai, ez dakit, ni aspertu ingo nintzen, eskenean, hori ez, alkatxofan dieta, nik ez dakit zetan datzan dieta konkretuki, holan pauso, baina eskenean alkatxofek daukie kaloria gutxi. Bai, eta diuretiko da, txiseien laguntzen dizu. Horremen, ni goretzen naiz, Silvana Uegune kolaboratzaile geneukanean, orburuekin, ero alkatxofekin, hainbat errezeta egiten genituen, gaina bori bainez negu aldera. Eta gero berak kontatzen zizkigun kontuak, ez? Bagizue hor alkatxofei, kanpoko ostoak kendu inbarrizaten zaizkiela, konserbetan... Dana probu bida. Eskerrik asko. Konserba enpresetan, iken da biena da, osto horiek, gero bihotzak egozten dituzte bakarrik, ez? Konserban bakarrik bihotza juten da, ero izostuta. Iten dituztena da, osto horiek, erabiltzen kanpokoak, horrek hartu eta saltzen dituzte farmazeutikei, birrindu iten dituzte osto horiek, holako pilulatan sartu, ezer kostatu ez zaizkaien ostoak, eta ero kobratzen dute, holako pilula bakoitza nahi dutena. Ez da negozio txarra, Batzuk epurua ematen diote. Baina, naiz eta noixian behin komentau izan dugu, pastillak hartu bigarrian, jan alkatxofak, txorien erakusten dutzu egun moduan, eta ez da bolan dieta biharrik, ez da. Ez. Ezkien danetari janbida, eta dietari jarraitzen bozue. Neurria, beti bezala. Alkatxofak egia esan, badira, barazkien artean, ero oso maitatuak, ero jenteak ikusi ere ezin ditunak, ez? Zuzetan ditako eza. Ni gustatzen zaizkit. Izena egia esan ez da oso polilla, ez da oso, ez? Badode barazki batzuk, borraja. Alkatxofa. Jo, baina eske... Ja, esate izue hori da, belarritik ez da sartzen. Hombre, sartzen da. Bai, baina okertuta, hola, borraja. Borraja. Ze, agua betetzen gatzu, borraja. Bai. Ze, segurezu. Borraja, hola, entzun da emoten da, ez dakit, ematen zaila. Holako, baina alkatxofa politxa da, alkatxofa. Fina. Bai, bitu, nik hor, gero inoiz kontatu nuen, baina antzak gezurra izan zen hori. Zer. Arabiarretik datorren hitz bada, azikera daukaten hainbat eta hainbat hitz bezala, eta esan nahi zuela bihotz zaila, alkatxofa. Zeratik barrukoa da jaten dugu, erdian dagoena, ez? Bihotza. Eta hortako kanpoko ostoak kendu inbar dizkio. Egia esan nolan kontatu eta oso politia geratzen da, ez da izan. Baina gero irakurri izan dut pare bat tokitan ere hori ez tala horrela. Orduan... Ez dakit, baina nik gustatzen zaik kontatzea, ez? Orduan... Naiz eta gezurra esan, ez? Ez, konbentzituta esan, behar da. Gezurra ez, agian ez da horrela. Zu konbentzituta esan, Patrik, hasiko zu. Hori da. Zupe esan, bai. Arrasate, alkatxofa nahi du esan... Euskal Herriko herririk politena da.
hori 10.000 aldiz esan dabe, igual ez duzu lortuko, Joango ez konbentzitzen. Bueno, hemen, Patrik esan da moduan, gaurkoan Nafarro aldera jungo errezetakin, eta, bueno, Euskal Herrian, hainbat eta hainbat gazta izendapen badauzkagu, ezaguna, agian, Idiazabalgoa da, baina, bueno, erronkariko gazta ere, zoragarria da, eta niri aukera, niretzako gehien gustatzen zaidana, Iratiko. Bai. Iratiko gazta, iruditzen niri, ikusgarria. Krematxua, saporetsua, taina tamainan handia. Bueno, momentuz, erronkariko gazta daukau, dala, Idiazabalkoa baina askoz be, fuertetsuaua. Bai, puntu bat geixau. Da, apur bat gazixaua eta fuertetsuaua da, eta hemen urtuko esnegaiakin. Eta hau oso simplia, ze gaztaiak badauka bere gatza, orduan ez dugu gatzik gehitu behar. Bakarrik esnegaia eta gazta. Ontxe esnegaia beratzen danean, joango da gazta gurtzen, eta joango gara gutxinaka berotzen. Eta saltza hau entrekot batekin, Patri? Bueno, gazta hau, ogixakin, pastakin, entrekot batekin, danakin. Aukerak ematearren, jendeari gazta hau erazten badu, badakite normalean orburuekin ingo duzuela, o alkatxofekin, baina, entrekot bat, ero azpizun bat, ero txerri azpizunakin, oso ondo juten dan zerbait da, baina hori, beti horrelako gaztak eta saltzak erabiltzen baituzu haragi batekin, iskina batean jarri, ero zerbitzatzeko, iskina batean norbaitek zerbitzatzeko. Ez da zetan, geni gainetiko lan, dana, estaltzen duten horiek, neri bai, nire gustatzen jat. Baina gero azkenian, azpizun on bat baldin bada. Hombre, ez azkenian, zaporia bai, kendu itxen jako. Baina, bueno, ez dakit. Kentzen jako, azpizunan zaporia, baina gaztan zaporia ikustela, gazta bai. Depende ze produktu nahi duzun, ez? Goixan jarri. Orduan, hau, holandoia, ni alkatxofan oso salia da. Nik esango nauen, dala nire baskrik gustukoena. Bai. Zebentzakat fina eta janseikela, era pila bat, oza, janseike krema baten, janseike humus antzeko baten olan ogixakin jateko, janseike pastakin, janseiken tortilla batekin, janseike olan kurruskari laban, einja, janseike erromatarerara bebai olan laban, einja, janseike frigitxuta, janseike, edozin modutela. Ni alkatxofan dietan, bai, fananaz. Eta orburuak alkatxofa bai direla gauza bat, bakizue, barazki guztiek bere sasoia daukate, eta, tamalez gaizki ohitu gara, eta hainbat barazki urte guztian zehar, badauzkagu eskuragai, ez? Baina, alkatxofa freskoak, zeinzuriak bezala, eta beste hainbat elikaia bezala, bakarrik urtean sasoi batean daude, eta gero ez egoten. Segia da, ohitu gara ez, kalabasa urte guztian zehar okiten, tomateak urte guztian zehar izaten, lekak urte guztian zehar izaten, baina aldea dago sasoiko leka, o sasoiko tomate bat, ero sasoiko zerbait jan, ero sasoitik kanpokoa jatearekin. Baina hori da gauza politxa, ez? Niri azkenien zaizurisak asko gustaten jat, izango zen igual, ez dakite hori eguango ziren burrukan alkatxofekin, zaintzuri batzuk, egosi berri. Freskuak, niri horrek asko gustatzen jatez. Orduan bai, politxa da, horrek adibidez zainzurixak bakarrik egoten die, apirietik, igual, ekain hasierar arte. Eta orduan, hor janbidie, eta hori, gero, kontserban eta dauzkagu, Osea, kontserbak, adibidez, ontxe erabiltzen gabizen alkatxofak, kontserbakuak die, eta badau supermerkatutan eta kalitate oso honeko alkatxofak. Osa, honek naparrak diebe bai, eta, naparrak izeteko, aukibi haue, zigilu berezi bat, beraz, ikusi supermerkatutan, ze askotan eta ikusten badituzue alkatxofa potuak, buelta ematen batzazue poto horrei, asko etortzen die, Hego Ameriketatik, Asiatik eta asko beban aneitzen dituzte, beraz, hemengo hornitzaileena izeten bada, asko ez hobeto. Hemen, normalean hemen saltzen diren aurreneko, segun ze dendetan da, aurreneko alkatxofak izaten dira Murtzia aldetik eta etorritakoak, hor lehenago heltzen dira, naparrak eta pixkat berandu xeo etortzen dira, eta beste produktu batzuekin, agian tomatea, ez gure hemengo tomatea, Nafarroan lehenago heltzen da hemen baino. Orduan guk hemen, temporada sasoia danean, lehenengo, maiatza hasieran da Nafarroan eta badaude ekoizten ari dira tomate honak, ez? Eta hemen pixka berandu xeo, baina berdina gertatzen da orburuekin. Orburuak, Murtziatik erokartzen dituzte lehengoak freskoak,
Eta hemengoak bertakoak, tuterakoak, naparrak gureak, pixkat berandu xeo, baina, bueno, bidean datoz ja, Bai, ziru baietz, bidean dauz. Orduan, ointxin bitxugu, alkatxofa frigituak. Alkatxofa inbidoguna da, hartu alkatxofa ale bakoitza, pasauko dugu irinetik lehengo, gero arrautzetik, eta gero frigitxu ingo dugu. Ez dugun ez nahi, frigitxuta egotia eta zapore asko aukitzia, oliba olioan zapore asko aukitzia, eta horretarako erabiliko dugu urzante 0,4 oliba olio suabia. Hau azkenian da, kosinatzeko sorpresa barik, eta honek itxendotza gure gorputzai mesede, ze gure organismoai, ze honek dauka antioksidante kopuru asko. Beraz, urzante 0,4 oliba suabia, gure olioa, botakotzau, alkatxofak frigitzeko. Eta kontutan izan askotan, ohitura erokusten dugu, gradu bateko olioa, eta hau da oberena da, segun zertarako. Bai. Kasu batzuetan ez dugu nahi, olio olek zaporea gehiagizko ematea, eta orduan horrelako aukerak etxean izatea ondo etortzen da. Guk etxean beti izaten dugu, extra virgina, eta gero baita, olako pixkat, suabetxoa bat, segun ze errezetetan erabiltzeko. Nik erabiltzot, oliba olioa tortilla patatarako. Tortilla patatarako beti oliba olio suabia erabiltzen dut. Ze holan ez dago hartzen hainbeste zapore, eta daukatzu oliba olioan zaporia, baina hainbeste presentzia barik. Orduan, abeitu hau dugu, gure erronkariko gazta kremia inda. Orduan, hau gorde ingo, zutik kanpo, asmatzen duten, Jaban abilemen ez dut asmatu, ez da? Bai, kendu duzu, oso ondo. Ondo goiaz txoriene. Oin, hau jarriko martxan, ez bestea? Bai, ontxe hau, jarriko. Venga, egurra. Eskerrik asko zigor. Eta hemen txauzkau gure alkatxofak, gure orburuak. Gure hortuko erreginak. Edo Nafarrokoek, bai, ez? Nik azkenian aukeratu dut, banaukan aukeria aukeratzeko, Idiazabal gazta, baina azkenian, Nafarrora goi izen ez? Azkenian alkatxofak han asko ikosten die hegoaldean, erronkariko gazta aukeratu dut. Beraz, alkatxofak lehengo irinetik pasako ditugu. Gero arrautza. Bai, hemen, eta zuntz pila bat sartuko gorputzean. Azkenean, alkatxofak hori badaukate, zuntz asko daukate, eta aukeran beti esaten dugula. Bakigu egunean 3 pieza fruta erojan behar ditugula, aldala, mesedez, azalda guzti. Laranjak azalakin hori usten dizue laranjak azalgabe jaten, meloia ere bai, eta pina, baina beste dena azalda guzti, eta sar dezagun zuntza modu hortan, zegero jendea ari da hor, gaietak zuntzarekin, ez dakizar zuntzarekin, eta zuntz gehigarriak sartzen, eta gure egunerokotasunean eskura dauzkagu hainbat eta hainbat elikagai osasuntxu eta natural, zuntz pila bat daukatela. Aukeran askoz beho beto, jarriek frutia. Eta berdina dala. Kontua zer da, komunera jurtea regular, ondo, tan, pum, zuntza sartu. Eta, hori osasuna da. Oso fina geratu jatzu. Hori ona da. Bai. Nik askotan be, hau apurat eskatologikoa da, eta kosinatzen gabiz. Zer da eskatologikoa? Ez da nik eskatologikoa. Gero, azalduko zu programatik kanpo. Baina, komunera joeteko eta, alkatxofak, ona bebai diet, txixiteko. Bai, oso tibretiko dira, zeinzuria bezala. Eta, bai. Eta gero, beste gauza bat itxeko, nik infusioak hartze ditxot. Bai, Bai. Zena, infusioa? Boldo. Hori zer da, belar bat? Hori da, belar bat, sartzen duzu urakin, eta komunera zuzenien. Ezeko lehentzuenik, behitu. Ezeko, mendiok ematen dizkizun txorieneri. A ber, garrantzitsuena, jan alizateko asko gero, hori ustu inberda. Orduan, txorienetik erakusten dizu, nola tripa bete eta ero nola ustu. Bai, basauen hau. Eta dan eskuti doa. Bai, hau da kostumbrismoa, neska mutilok. Bai, dana, erakusten dutzu egu. Bai, eta gu horrelako fina gara, azkenean, bakizue, ikastola, kolegio pago esaten dana, eta ikasi genduen, da orduan, ez daukagu filtro hori. Orduan, botatzen dugu lan. Honek ikuste duzu zelako... Gero orburuekin jarraitu behar du, Orburuak gaur zaete libratuko, eta freskoak azten direnean, ni badauzkat, errezetan bat bere garaian, egiten genduena, fuakin betea... atako zaite, eta bestate oliba txikituekin, piloa modutara. Baina orburuak sartu zuen dietan, ona direlako, bale? Hori bai, orburuak errez lortuko dituzue.
Beste hau ez dakit aurkituko zuen. Amazonesera joan beharko zarete, ze Amazonasen horrelako belar berezi bat aurkitu dute. Kakaitxoko bai? Guayusa izenekoa, honek antioxidatzaile pila bat. Osa, betxo, ni azken aldian ez dientzuten, baina nire artikulazioa ja ez dakit, hainbeste sartako hartuta ero, jakero eta okerra dabiltza. Bueno, antioxidatzaile pila bat dauzkan belar berri batera aurkitu dute, horre Amazonan, bertako indigenek eta urte asko daramazkitenak hori hartzen. Eta, bueno, hau izango da, takizu horrelako beste superrelikagai bat, ero hemendik urte batzu barru, hemen mundu guztiak izango du, hoxe. Eta nola ditzen da, esan duzu izena? Bai, guayusa. Guayusa. Makaren hautzan ondoan, eta gero txiaren ondoan, eta aldamenean eukingo ditu goyi asiak. Gero kinoa izango duzu, guayusan dako tokitxo bajun gordetzen, zematen du... Juan zaitxe laguntzen, hau hemen eutzi. Eta erretzea hau berdin zaitez, gero guayus hartuko dut, eta horreka... Zu, oitxuta, ikusi zelako gauza daukon menditzik ibiltzi, hau zera zuretako mutil. Ze bez? Hau, la leche. Honek exigentziak. Gure gazada zuia nolan. Usten deken nuen labantxo bat hor, da... Beitu, eskenik ez dakit horretrukuak. Bueno, bai, guayusak, hori bai. Guayusa, antioxidatzaile pila bada, ja, ari dira, oraindik frogatzuk egiten ari dira belar honekin da hori, baina asmoa da, gero, hainbat eta hainbat marka egongo dira, gero honekin edariak egiteko, ideiakin ero, beraz berriz aurki izango du, olako super edari bat ero merkatuan. Baina, antioxidatzaileak, tomateak ere piloa dauzka, sasoia danean, eta gure hemengo hainbat gauzak. Kafiak bebai dauzka. Dauzka. Eta hori, maka hautsan ikentzen dut energian dakota ona dala. Bai, maka daukana, hor, betu, gure... Entzuna daukat, ez daukat sekula hartuta, Nik irola nahiko serio hasi nintzenean eiken, orduan modan zegoen guarana. Eta guarana, nik horrekin susto bat izan nuen, zen lasterketa bat baino lehena, eta urduri ero holan, tensio egoten dizu, eta ni hasi nintzen sudurretik odola botatzen holan txorroka, oso espektakularra izan zen. Eta honek emateizu momentuan, holan, hartzen duzu, eta ja, kafeinak eta egiten duen moduen, txutea nahiko askarra omen da. Makana, esate duta dela, polikiagoa da, gutxinaka, baina luzeago mantentzen dana. Eta maka ere, badago, jenteako itura dauka, goizetan, sukuarekin ero naztauta, maka hautz pixkat bota, eta hori. Hala ere, esaten duguna guk beti hemen, gu adituak kontan ez gara, zuen herriko belardendan, ero dietistan batekin ero basabetek, belardenda batzutan bai, ez dakit oso aditu edin, beraz medikura beto. Teorian, zer saltzen duten jakin beharko lukete, ez? Bai, lukete. Lukete, Baina, nik uste badakitela, gaur egon profesionala on asko dauzkagu, eta beraiek ez dut esango dozein hartu, nik tensioa berrenda horreta marrean daukat, guarana. Bai. Hala ere, jente gazteak zenbat ikusten diran freskagarri energetiko jarabe zaporedun hoiek hartzen. Bai, nire horrek eskatazko gustaten. Beitu, platerarekin gabiz, eta honek alkatxofak, eitzen gabizena da, lehen azaldu duguna ez, pasabitxugu irinetik, gero arrautzetik, eta frigiruten gabiz, oliba olio suabe baten. Orduan, atarako ditugu danak, eta gero jarriko dugu gazta oinarri bezala, eta gero azkenian ingo berakatzakin eta urdai azpikuakin, holan, sofrito antzerako bat edo. Zezaten zinun, egalak ematen dutzu gauza... Olako hainbat marka daude, bai, ez da, marka eta jende gazteak ikusten duzu, horrelako lata hundiekin, eta, horiek, lehenko eta baina, azukerrea daukate kiloka. Gero, botatzen dizkiedeten gauza pila bat, auskalo zer dien, hobez jakitea, eta nik ez da, aukeran, nik bakit hori gero seme alabak etxetik ateatzen dienean, hor gurasoek askotan ez daukagula, ez dakeu, gainean ez badaude, zaila dela zer hartzen duten ero zaintzea, baina, gomendio bintzat, emaiezue, holako gauzak ez hartzeko, hori oso ona ezin da izan benetan osasun handako. Eta egia da, gaur egun eskolaz kanpoko jarduerak daudenak, eta ikusitak guraso batzuek bere seme alabak nola apuntatzen dituzten denetara, solfeo, gimnasia, karate, txirrindularitza, gero ingles, gero, eta asteko egun guztian eskolan 6 ordu pasata gero, oraindik atzaldean beste 2 ordu
olako gauzetara juten, da ero etxera juten, etxeko lanak. Eta ero, ostra. Nik uste dut nire gurasuek ez zuztila maite, zen ibe bai, ibiltzen nintzen, danatara. Batera. Bai. Zeni, ontxe, elduanaz eta eukitze dut, zapatu, astelenetik domekara egundanak, dira bete-beteta, aktibidades beteta. Hau lana eta gero, hau ona joan eta gero. Eta, baina eske txikitan berdina nintzen da, nire gurasuek nik uste dut normalak ziela, baina nik eskatzen dut ziren da. Ointxe nahi dut alemana, eta ointxe nahi dut biolina, eta ointxe nahi dut ballet, eta ointxe nahi dut ez dakiz zer. Eta nik eskatzen hau beti. Ja, baina papela usteko zigor nahi dozu. Bai, mutil. Hori zuk esan duen elzian. Enotzun ezagutzen ta bestela. Claro. Ez baina, egia da batzutan gura seme alabekin da, egia da, hitz egin dugula horren inguruan, ez? Askotan gurasoak nahi dugu, ez, beraiek izatea gu izan ez garena, ero hor bat zegoen, holako esaldi oso hon bat, etxean txapeldun handi bat nahi baduzu, entrenatu zu gehiago eta utzi zure semea pakian. Bai. Ez, da hori zemak guraso den, hor apunte da futbolian, da beraien gainean, eta ez dakizer, eta presio handia sortuz da umei, adina hauetan gainera txikitan utzi behar zaie. Eta askotan da presio, ez? Osea, gurasuen frustraziotik ataratzen diren gauzak, eta... Guria bitu, berandu ikasi du bizikletan ibiltzen, baina, uda guztia pasatu baita bizikleta, eta aurten egia esan, eskolaz kanpoko aukeretan bazegoen bizikleta ikastea, baina bizikletan ez kompetizio moduan, ez lasterketak egiten. Aizi aldi moduan azkenean. Jolasa, egiten dituzte jolasak diedana, trebezi ariketak eta ez da izan, ez da inungo kompetiziorik, eta kriston girua, eta aurrena galdetu. Umei, zen nahi duzu zer aukera dago, dago eskalada, dago hau beste, hau, denetara ezin da. Eta horten guri txirrindula eskatu dio, eta dabil, posik. Baita, bizikleta, jari egurre mantenun guztia bizikletan, baina, aldala... Zu posek. Ni posek. Bai. Azkenean, nik uste dut hori, aproposena dela, ez da, umiek eskatzen dut zuena, ez, zuk nahi duzulako, ez dakit, gitarria jo, umiek gitarria bideli. Azkenean, bakoitzak itxeko nahi dauena. Bai, eta umei utzi direzagun pixkat, arna sartzen, guk saiatzen astean, 2-3 egun, arratzaldetan, ez dauka ezer. Bai dago, apuntatu dago gero biztinara behuten da, inglesa dauka, baina beste 2 egunetan ez dauka ezer, 2-3. Ez daukala ezer. Nahi jolastu, lagunekin geratzen gara eskolan, eguraldia laguntzen bado, 6:30 artero, jolasten, gero etxera, etxeko lanak, dutxa, Ontxe badauzue bai kosinatzen dauen umiek. Igual ez dakit ikastolatik urten, eta ja ez daukien ez inungo gauzik, igual txorien ikusten daue, eta gurekin benen kosinatzen ikasten daue. Euskal Herriko negua oso aproposa da, horrelako zerbait ikasteko umeakin, sartuzu kaldera, ordutegia gaina eskolatik atera eta segituan etorri aldira, eta ipini gurekin hemen telebista aurrean. Bai, gainera zigorrek, lengunean ekarri zein jaun hemen takolo pirritz eta porrotxen zedia, berez igual, abestu ingo dagoelako abestiren bat. Zuek, egon hor. Saiatu iten da, behintzat, horta behintzat, zio ukatuko saiatu iten dala, Gure, zuk pentsabiozu gure ikusentzule, gaztiak eta, guztako jakiela horako zehose. Ze pentsatzak atzu momentuz, hori ez tabai daukou, ontxe pribauan, hau frigitzen joango gara, apurtxo bat garbitu eta gatoz minutu bitan. Ondo? Nauzi, nola ez, parkatu. Bueno, hau garbitxu dugu apurtxo bat. Eta ontxe joango gara, itxen, hau, berakatzana eta urdai azpikuana. Orduan, lehen esan doztazu, erakutzi bizostazula labanak erabiltzen ez? Ze joan zinen da zure lagunek, zure kidiek, zuberokuek, esan dutzuela, behin, igual, odolostien bigauela, ze... Beito, hor nahi zengo zen, mozten bagara, odolki batzuk egitea ez da txarra. Arrasateko txerriaren odolkiak. Bueno, guk momentuz dauzkagu Euskal Herriko txerria hemen, Euskal Herriko urdai azpiko ez da arrasateko, baina, bueno da, kooperatiba bateko eta oso ona da. Beraz, dana hemengua. Hauko Erronkariko gazta, Alkatxofa ben Aparrokoak eta Euskal txerria. Eta baratxuriak? Baratxuriak ez da irungoa dira. Hemengu, nune izango dira, plazara gertu datzen zenean, erosten dienak. Ez dakit nondi datoz, lehenko gunean hori ez, bueno, gabizen
grabaketan kanpuan berbaitzen leken inguruan, eta joan nintzen supermerkatura, eta danak zatozen Marruekosetik, Ipar Afrikatik, ez? Eta kostau jaten aurkitzea, eta azkenean erosin itxun batzuk bakiokuak, baina kostau jaten aurkitzea, eta azkenean supermerkatu ekologiko baten erosin itxun. Beraz, baratxurixak igual, eroste itxuzu supermerkatuan, edo zure plazan, baina ez dakizu nongo edian. Hor berez, bueno, ez dakit, dendetan ez dakit, baina supermerkatutan uste dut bai jarri behar dutela nungo jatorria, eta hor, nik gomendatzen dizuet egunen baten aukera baukazue denbora hartu, eta jun irakurtzen gauza bakoitzan, eta frutak eta barazkien da jatorriak. Bai. Oso urrutitik etortzen diren gauza daude, Ego Afrikatik etortzen diren laranjak, Ego Ameriketatik etortzen diren hainbat eta hainbat fruta eta hori da, bueno, oin, moda ondago gaina, holan saltzen dute, ez? Hegazkineko frutak. Hegazkineko frutak, bai. Hegazkineko frutak, eta hegazkineko manguak. Hegazkineko manguak eta zer dira, bueno, teorian, bere puntuan ero jasota, helduta jasota, ze azkenean, bandik ona tardatuko dute 2 egun ero gutxiago, ze bestela itxasontzi baten, ni badakit Ego Afrikatik ona laranjak 3 aste behar zituzten. Itxaso ontzen. Bai, 3 aste tardatzen. Orduan kondutan izan, laranja horiek nos jaso dituzten. Bai, eta hartzen dituzte berde-berdiak, eta orduan itxasontzi joan joaten dira. Bai, neberan, oskaiotan heltzen dira. Eta hegazkineko die, hartu ditzen daue arboletik ja puntuan dauzenean, eta orduan 2 egunetan ja frutatu izan daukotze. Bai, baina hori ez da ekologikoa, ez da gutxeo ere, ez? Azkenean horrek usten duen arrastoa, ez? Botatzen dutena hori, pentsa, ez? Eta gainera nola ordaintzen dira, fruta hori ordaintzen dela. Orduan, aukeran, eta seguru zoragarri egongo dela, handik mango bat, handik jasotakoa bere puntuan da osona. Baina txarrak aldi hemengo zagarrak. Nik galdetzen dut, hemen guk nik horatzen ez, zagarrak eta honek neguko udareak ero izaten ziela bakarrik Gabonetan eta holan, ez? Eta txarrak aldaude. Hemengo zagar batzuk onak, aurten benetan hori be, zuenean zen modu zagarra. Gurean oso gutxi, txiki-txikia, zapores oso onak, baina oso gutxi eta kokuakin pila bat. Kokuakin? Bai, arra ukin dabe gehienak, gehienak arrakin. Ona, baina ze gutxi ondan aurten zagarra, eta egia da, lengunean zagardo gile batekin hitz egiten, bueno, urtengo zagar usta izan dela, hemen oso txarra, baina orokorrian leku guztietan, ze hemen, bueno, zagardo gilek eta baita ekartzen dute, ez? Frantziatik eta Galizitik eta ekartzen dute zagarra, orokorrian mundu guztian zehar izan da oso txarra. Baitu. Zagar usta oso txarra. Lehortea ez da bakarrik hemen izan, guk hemen bero izan du, baina hemendik kanpo ere bai, eta orduan, zagarrak txikiak atatzen dira. Ez badukate erateko eta sustantzirik. Alata be, joan biko gara zagardote gizetara eta urbilduko gara. Hombre, aitzakirik ez dau. Ez dau, inoiz ez. Orduan, hemen txaukau sartekinean jarri itxugu berakatzale lan xaflatan, edo txiki-txiki ina, bakoitzak gure daue bezala, edo batzuk beba itxen daue berakatza osua jarri alia olixuan hartzeko saporia, eta gero kendu. Hori, niri berakatzak guztau itxen jat, eta guztau itxen jat olan gorrita hauenean, holan, ez dakit, berakatza urkitzia platerian niri gustatzen gat. Batzu eskarke gustatzen, orduan, kendu eta... Bai, balo jentia hori saporea gustatzen zaiola, baina gero ez alia ero koskaitea, balo jentia gordini gustatzen zaizkiola, baina eginda ez. Nik aurkitu noen, uda honetan ez, joan zan udan, joan nintzen Bilboko azokara, eta erosin hauen, azeitunak eta saltza itxusten lekuan, ospinetakoak eta saltza, berakatza, ospinetan. Eta enaukan probauta da pentsau jaten, eta ez da, jentia guztien oso fuertia izango dela, eta ez dago zeukusiri. Bai, janseike holan aliak, Bai, Riberako merkatuan, barkatu. Hor, probau nauen, ze eman zoztan, eta postuko mutilak eman zoztan probatzeko. Hau, probau dozu inoiz, tanik, ez? Tanik, dana guztetan jaten ez probatzea, ez? Bada dalako batzuk mixak saltzen dituztenak, hablan ezberdinak, ipulak, azeitunak, gero ospinetako honek pepinilloak izaten dituztenak, eta tartean, bai egoten die beti olako berakatz ale batzuk, eta ematen du hola fuerte izango dela, ez daukate, bestia bat ere, ez da holan esaten zulo, berakatza jatea moduen. Beitu. Hau ja, txigortzen dabil, beraz, platerian jartzen, gure platerian jarri. Orduan, gazta, oinarri bezala jarriko hemen. Holan zabalduko. Ui. Jauzi jatan taka bat, baina, berdin jako. Ez. Gero, gainean jarriko itxugu,
adibidez, 3. Gero beste platertxo bat ingo. Gero, hau gainetik, apurtxo bat. Holan, berakatza eta urdaiazpiko apurtxo bat. Zeitxura. Gero gainetik, hemen dauzkagun lehen. Horrek horburu fregitxoak, gero, ez? Horburu fregitxoak, bai. Eta igual berde apurtxo bat emoteko, gero, ontsa ez daukagu eskura, baina gero perrexila apurtxo bat, bai. Eta jarraian, ia osagai berdinekin, beste errezata bat, erabat ezberdin. Eta azkenean askotan, ez guk hemen bigarren errezetak hartzen dugunean, hori nahi dizu ekarri, ez? Beste aukera bat, antzeko plater bat egiteko, osagai antzekoekin, ero hortik tiraka, ez? Bueno. Eta behitu, jarri ditut alkatxofan txipak, lehen zikindu duten platera, geltzu gat olixo tantak eta jarri ditut olan gainean, eta ondo geratzen da. Hone die, gure alkatxofak erronkariko gazta saltxarekin. Laban abiuzu edo? Ni bai. Bai. Bueno, aukera... Mokau baten ez tozu jango? Ez. Bueno, erdi hori bai. Bai, erdi hori bai. Erabiliko. Orduan, jango dana, ez? Ikustuzu, alkatxofaia egositza etorten da, beraz, frigitxuta, urdaiazpikoekin eta dana. Askotan, ez da komplikazio hori behar zerbait gozua egiteko. Gauzarik, errezeta simpleenak ere, zora harria dira. Eta hemen jarritzen dugu zuekin, eta beste errezeta batekin. Oraingoan ingo dituguna, horburu beteak gaztarekin eta urdaiazpikoarekin. Lehengoan antzekua, baina beste, erreza ingo du. Ingo duguna, lehengo, hartu, horburuak erritik moztu eta zerekin meteko ditugu, hauntz gaztarekin. Jarraian, urdaiazpikoarekin bildu, irinetik eta arrautzatik pasa, eta fregitu. Eta lagungarri moduan, tomate saltza bat, indakoa. Zer? Zer dauko urpegixak daukotzon? Ja, bukatu dudalako. Bueno, mutil. Ez duk esan duzu moruan, ez da holan pauso haundik bihar zeo gozu eitzeko? Ja, baina nik hemen oitxutan hau kriston txapa bat atera, eta hori geratu nahi zolan esaten moduan. Botingo nautela. Ez, txapa gutxi hau, eta azkenia batita ditzendan zehoz eta etxian be eskertzen da. Ze jendiak nik uste dut nahi dagoela, errezta, praktiku hauak eta bebai, motzak, ez? Noixian behin, ondo dago, asteburutan holan, ez dakit, kapritxosko gauzak itxia, baina gero, eguneroko, holako gauzak, ez? Zuek bidali guri e-mailoa, txorienea eitb.eusera, eta esan nahi xado zuen, errezetak, eguneroko errezetak edo zehose berezixauak. Ikus saiatzen gara pixkat danetik egiten, ez izaten, ondo daudela, baina badakitor bestaldean bebazau da detela holan gustatzen zaizuela saltza pixka bat, eta noizean egun berezietan, holako pixka sukaldaitza pixkat landuagoa egitea, eta egiten ditu, hoiendako errezetak, eta baita errezak, hau bezalakoak, mundu guztiendako, ez? Eta ikusi dugu, osagaixak izan diela oso antzerakoak, azkenean ditugu horburuak edo alkatxofak, arrautzak, gazta be, ez da erronkarikoa, hauntz gazta da, urdaiazpikoa bebai badaukau, eta irina eta arrautzak. Beraz, osagai berdinekin, egin geike bi errezeta guztiz desberdin. Tomate saltza bat, ze ondo funtzionatzen du. Tomate saltza bat denekin juten da ondo. Tomate saltza bat jarri aldozu piperbete batzuekin, jarri aldozu espageti batzuekin, jarri aldozu... Arrozakin, edo zerekin. Gure etxean, tomatea bai da erosketa egiten juten nahi zenean, tomate saltza nik uste dut astero erosten dudala. Bai, egia da oine, ero egin, erosten dut normalean hau birrindutakoa, eta ero kipula eta piperra da hori nik egiten diot, baina gure etxean ezin ja sekula falta. Orduan, oin, horburu egozia behar ditugu, ez dela zuek egozi. Ingo duguna, erditi moztu, asmoa da gero, hartu, jarri, gazta pixka bat hemen, ze beteak, berez bakarrik beteak jungo dira, gaztaz beteak. Eta gero, hau hartuko dugu, eta urdaiazpiko xerratxo bat hartuko dugu horrela. Bakarrik erdixa, nik pentsatzen igual beste bihotzan erdixa jarri bezinula, da dana, erdixa fina guaz, gure mokaltxo batekoa. Horburu dosia ian eikua da erdiakin, batek esango nuke moduan. Alensek dino baiet, zeberak esan dotzasunean, zein bizinula... Baina hau egia da, beti guzti oso ez, ezako mokadutxoak, irinetik pasatzen jungo gara, eta arrautzatik pasatu, eta arrautz estatuta,
Hola, mokaduan jateko ere, inungo saltza gabe zoragarri. Baina, bueno, saltza bateko, nik uste dut ondo etortze zaiola, eta kasu honetan, tomate saltza bat. Enaiz, ezerta komplikatuko. Perretxiko saltza nahi baduzue, lehen egin dugun gazta saltza, bueno, lehen gazta saltza igual, gazta eta gazta gehiegi. Baina gazta izen gaztetan dan gazta, guztetan gazta, eta... Jarraitxu. Ez dela akerrakin bukatuko dugu hemen adarrako kerra dauzkala esat. Batzuk, aukie saletasuna kosinatzeko, zutan imoruen, da gure ikusentzule imoruen, baina beste batzuk, bereziki, zerberetako ikasle batzuk badauz, saletasun bitxi badaukiela, zehontxe asmatu daue kotxe bat, eta eraiki daue plastiko birziklatuakin. Hori ez da saletaz, no? Horre di artistak. Artista di, bai, baina... Jende, munduan, jende eneko erdipurdikoa pilo bat gaude. Baina artistak gutxienez gutxi daude, eta hauek egin dutena benetan, gure osasunerako eta ona da, orduan, holako jende gaztea atzeti datorrela jakitiak alaitu iten du, Patri. Nik uste bai, zaber, gazteek jartzen duten mundu pixkate zuzentzen duten. Bai, ze beti gabiz, nik uste dut, belaunalditik belaunaldira, beti gabiz, bata bestiai, ez dakit, ez dakite kritikatzen edo, beti esaten da, entzuten da, ai gaztiak, ai umiak, eske gaur egungo umiak, eske gaur egungo gaztiak, eta gaur egungo belaunaldixa ez urrengoa datorrena gaztiena, da, zoragarrixa benetan, Zu ez sortartien, gaztien artien. Ni ondiokan ez. Ja pasaute eso, ja... Aldot, nerabe bat auki ume moruan, seme edo alaba moruan, ez dut auki, ez, baina adinez, hor dago aukeria. Ja, baina ez zinera joaten, zabi... Claro, ni ama izango banitz, 16 urtekin, nointxe aukiko naben, 16 urteko ume bat. Ja, baina 16 urtekin ordeko gaur egun. Zoz, neska? Ostakit ez, baina gurot esan posible dala. Bai. Posible da. Aukera bai. Aukera da, hori da, orduan ez da nire belaunaldia. Baina bai, jo. Baina asmakizuna egia da, ondo dator, ze azkenean, esaten duguna, hemen gasolinarik eta ez du erabiliko kotxe honek, gaina birziklatuko du... CO2 xurgatu iten du, baina 30.000 kilometroro 2 kilo. Bai. Ez dala asko, baina pentsa horrelako kotxe pila bat egongo balira, ez? Bai. Azkenean, pixkanaka, hemen esaten duguna, pixka bat asko da. Pauso. Bai, eta dena jarri, horre askotan jende ez da, baina ni zer ringo dut, alperri dat ez da izer, deno jarri behar dugu, gure ataltxoa, ze mundu hau popatik hartzera bialtzen gabiz. Nik uste ja gehieno konturatu garela horretaz, eta ez dut hemen ni pixkat negatibo izan, niko positiboa naiz, baina egia esan, urteekin aurrera hortan nik adinean hortik ikusten du pixkat aurrean zanoala, ze ez du espabilatzen gauza pilo batetan. Ez, baina, badauzunek gaztiok, erakutziko duzkunak. A ber, egizan. Gure zu arrautzak joetia... Lo sei, ez tokate zerretxiko. Vale. Oin berdona dalan, irriparre, smile, eta kraskatu, txak. Jo, esku batekin hori erakutzi biztazu bai. Bai, behitu, da. A ber. Ez totingo ingoan. Tokit. Ez da nik egia esan. Zu artizia zara, Herberetako ikastiak, zu bai. Patri, eskutxik izan Eta eskutxik izakin zaila da ekiez, egena pixka dana pilatu, eta kosta egena, nik oso eskutxik izan daukat. Eta nik horatzen eiz, Ostalaritza eskolan egon ginenean, jentia basegoan, horrek ikusten zintuen bigarren mailakoak, eta bi eskuekin, kra. Eta zuko gaitzen zen da, zu batekin anibiltzen zinen holan, eta eure pikin da, Eta gero piku bigarren mailaren heldu ginenean, eta kra. Berde jarraitzen gendo. Eta hirugarren mailan ja bai, krak, krun, eta azalan erdixia barrura. Orduan ziren, hangoak trebiak zirako eta jazta. Bai, eta jente trebia badau eta edo bestatzuk, ez hain trebia. Hori da. Bueno, beste gauza hon batzuk bai, aukiko itxugu, ez da. Ez dakitzuk nik bai. Bai, dano, mesez. Zube bai. Dano daukau. Bueno, ingo duguna da hemen persil pixka botako diot. Nik etxian, beti arrautz estatzen dudanean zerbait, lehatza o berdin da zer, beti persila gustatzen zait botatzea, eta gero apurrarekin, bukaera horrekin, geratzen da arrautzarekin hemen tortilla bat beti egiten da. Eta gehiago, gure txikiak, gehiago juten dira, lehenengo, lebatza arrautz estatuta, ez? Ero, ez da, olako zerba horri mami batzuk, penkak, ez? Arrautz estatuta, lehenengo juten dira tortillara, eta gero jaten da,
plater nagusia, dira oso tortilla saleak. Gu etxean arrautza salea bagara. Eta arraia, egia esan gure etxean gehien gustatzen dana jateko, horrela. Egin diet saltzan, egiten diet labean erreta aldatzen jute naiz. Baina lan gustetan jakin. Arrautzetatik pasauta. Frigituta. Bai, baduka zerbait, Bai. Bueno, Patri, zui atzerritarrakin da ibiltzen zaela eta hori. Horburuak hemendik kanpo ezagutzen dituzte, holan horburuak ero, ez da, inglesak eta amerikarroak eta ezagutzen dituzte? Ba, esan bihotzut, igual ezagutzen dituzte, baina ez daukia hainbeste ohitura jateko, ez? Eta nik esangotzut gaur induten errezetia Bilbotik atara dutela, ze nik joaten zen taberna baten jarten daue hori, ez? Gazta krema bat, ez da erronkariko gazta, baina gazta krema bat, eta gero honeko horburuak frigituta eta urdaiazpiko apurtxo batekin. Eta hori asko gustetan jakie. Ze baina nik uste dut ez dauela holan ezagutzen horburuan zapore hori. Baina bai, ez dakit. Ara danetik usaten gake, eskenean Euskal Herrixan ondo jaten da, eta tabernaz taberna joten gare, eta dana gustatzen gake, oso saia da, hemen taberna batera joetia, nik beti izaten dut, hemengo janarixan nivela oso altua da. Orduan, berdin da taberna honetara joatia, edo bestiera, edo bestera, azken dane gustatzen jake. Baina, nik itxe duten, ibilbide honetan, joeten gara, 6-7 tabernatara. Eta bakoitzen arte altzen dugu trago bat eta pintxo bat. Orduan, hasieran ematen hauen kokotxak, pilpilerara. Makaiauenak, Makaiauenak, pilpilerara. Eta hori, kendu bihar izan nauen, tamales, ze apena asko eman zoztan, ze hori adibidez ez jaken gustatan. Fuertiero igual, irutxuko jakin, edo? Ez dakizan texturiagatik, ze oso gelatinosoa da, bai. Eta igual, pilpilen zaporia be, ez dakit, ez jakin gustaten edo, ez dakit, nahi zau dabe, beste gauza batzuk. Bai, beraz, alkatxofak bai, pilpila ez, hori biltzen gara, kalimotxua be probatzen daue, eta hasieran biltzen dira apur bat. Baina bai, ari biltzen gara. Hor, alkatxofak inglesez lan dira? Artichoke. Nik, bitu hor, anekdota daukat, Frantzian lanean honitzenean. Frantzian nola die? Frantzesez nola die? Zeinek? Alkatxofak? Jo, baina gogoratzen, egia esan enaiz gogoratzen, baina hor daukat anekdota bat. Baina zuk esan zuztasun. Esan bidala, alkatxofa, baina frantzez azentuaz. Alkatxof. Alkatxof. Eta amerikan, alkatxofa. Eta zein da? Ero botxiklekin hau. Zein da anekdotia? Hor kontua da nire, hor negoen hasi nintzenean lehengo plateretan. Bai. Eta hor arduradun zegoena eskoziarra zan. Bai. Eta jun nintzen hori azalorea, behar zuen azalorea kartzea oskaiutik, eta azalorea berak frantzese hitz egiten zuenan. Bai. Eta garri zezu hau, nuen ulertzen, nekin separazki dan, eta esate, in English, cauliflower. Hortik aziztea besterik esan eugan, cauliflowerra. Horrek guartzen, eta egia esan janez goratzen, frantzesa erabat galduta daukat, nekien apurra erabat galduta daukat, eta han ibilizan azaldu nahian, gaina, hola niten, hola lorekin moduan ez da izer da, eta azkenian esan zuen inglesez da cauliflower, da esan, cauliflower. Neri esan biztazo, hori, gure txian beti jando izan dugu. Bueno, baurek, gaztaz beteta, irinakin, arrautzati pasa. Hemen jartzen doztie, frantzesez, dala, artisans. Ez dakit olan pronunziako da zenik frantzesez. R-a segura, artisan izango da, pixkat artisan, izango da. Oui, les artisans, c'est très bon, Ja. Hemen diparkamena, iparraldeko gure ikusentzule guztiei, ez dakit. Ez da errespetu falta, da tontua garela da, jazta. Hori besta esan, tontua. Bueno. Tontua inorz, hombre. Ez da gure ikusentzuleak engaino bier. Ekusten dala, esaten da horre, ekusten dala. Ekusten dana da, hauek oso itxura ona daukatela, gai ez aldatuz. Bai, ez da. Eta hori bai, behitu, modan egon zen beste gauza bat. Hauntz gazta, krematxua da eta suabia da. Niretzako egon zen sasoi bat jendea pasatu iten zala. Pintxo guztiek hauntz gazta zeukaten. Eta azkenean, hauntz gaztarekin dagoen pintxo bat jaten duzunean, zerra izan jaten bakarrik. Hauntz gazta. Bai, hori, egon zen oso modan jatetxietan eta beti jaten zaren hauntz gazta, eta hau ospina hori krema ospina. Ero kipula oso holan erregosia, karamelatua. Marrazki bat, gero hauntz gaztan entxaladia, eta hori zan. Baina badauz, jatetxietan eta
irakurri lehenko gunean, artikulu bat, noen, zeintzu die, jatetxetan eta geixen gorrotu dozun gauzak. Bai. Zuk gorrotu dozu zeo zoran jatetxetara soi esenean, da batzutan entzuten da musika super osen, beste batzutan, bueno, hori ez, askotan, zuk badauko zuelan gauzarik, niri ez zai gustatzen batzutan, ez dagoazu sentsazio jatetxe batera, eta zerbitzaria ikusten da gelditu dela norbaitekin, eta etxera joateko gogoa dauka. Bai. Eta ja zerbitzatzen nahi zaizu, askarri. Bai. Osa, zaude ogia busten zure makaiago ensalada, eta batean bigarren platera hemen sartu izuta. Bai, eta badabi ja platera kentzen. Eta platera kentzen nahi. Hori da gauza bat, Baina nik, zerbitzariekin daukaten, bueno, hau da, gauza pertsonala, da, soiz jatetxe batera, ez tozu ezagutzen, eta esatu ez dazu, zerbitzari xai azkenean. Gomendatzen doztazu zehoz, edo, hogei plater, gomendatu zehoz edo, ze eskatu. Ez duzu, ez dakit eskatu nahi dozuna, hombre mutil. Zeuzetarako galdetzen dotzut, ez? Hombre, zure lana bada hori, ez? Bai, ezkenean, zeuze gomendatzia edo, nik uste dut, niri guztetak jatetxera noienean, gomendatzia. Baina zerbitzari batek, eta gaina, batzutan... Zerbitzarik on batek gomendatu inbiotzu, eta, ez? Nik uste bai, ez? Da saldu inbiotzu, momentu hortan daukan, onena, eta... Eta errezeta guztiak ezagutu behar ditu, zerbitzari baten, da galdetzea, izu hone dauka, eta itxoin sukaldean galdetuko du. Ez. Zerbitzari batek jakin bardu errezeta batek zer daukan, nola egiten dan, eta, bueno, hori lan bada, inbar dana. Baina, bueno, esposu jakiten be, sukaldean galdetu, eta nire eskatxartu pentsatzen, Ez, baina aukeran jakin inbar du. Baina aukeran, hori ostele izan guri egutzi ziguten, Zerbitzaria izateko, horre, omar da, elkarlan bat, sukaldariekin, alergenoen kontu guzti horiekin, da ez da izer, jakiteko. Zer daukazu, honek hau dauka? Bai, ez. Gero, nola egiten dan justo, ez jakitea? Bueno, baina gutxieneko batzuk errezeta horren inguruan jakin behar ditu. Orduan, bueno. Bitxu, zelako politxak geratu dien honek, Ematen dago, piper bete batzu ze dauki gorrixa hor, urdaio espikuena eta perrexila, eta galitu di super politxak. Bueno, joen asaltzen. Bale, ez errezeta bukatu dugula, ikusi duzu, hemen arrautz estatuta beti aldala zerbait arrautz estatzen duzuenean, sukaldeko paper gaineratatzen ditugu, hauek. Geroko, ze badakit, hemen batzuk holan arraro behiratu dute, baina gero hau dastatuko dute, Bai. Hau, atzera botako dut, eta oin plater batean jartzea. Plater bat, zapala atarako jazu, Patri. Bai, atako zut. Txuri alba da. Uztot hemen zuri batekin ondo beratuko dela. Hau, guztetan gatzu? Guztetan jat. Guztetan jatzu? Bai, jat. Hau, parrasate. Eta ero nora fango gara. Haupa, arrasate, haupa oinati, haupa debagoiena. Fango gara, arrasatera. Fango ga. Fan. Fan. Bueno, ba. Ni honen fan, naz. Bi. Zako politxa. Eta, hiru, bitu, ezer gehi estotzen dingo. Beitu? Perrezil pixka bat. Eta hemen dauzkazue, gure horburu beteak gaztarekin eta urdai azpikoarekin. Honegin dagora San Arrasate. Fermin! Ah! Ai, barkatu, ez dutzu sardeziat. Lasai. Eman aurrena, konbidatu beti, mesedez. Bai, nik dana sartukot. Beraz, nire aurpegixan arabera jakingo zuena dagoen alez, baina pentsatu dago baietzean. Auskalo. Baina, bueno, guk hemen txorienen kozinatzen jarraitzen dugu, zuek segi hor mesedez egunero, ze zuei esker bizigaragu. Erraz joka, Bai. Ez da gukin dugulako, Lasai, Patri, nik agurtuko zaila. Eskerrik asko ekipo, eta bihar hemen izango gara, beraz, atzalde bena pasata.